Kaixo ikasleok, gogoratu diratzen lehenengo mailan gaudela, bigarren unitatean batzutan urri, bestetan ugari. Hemen, lehenengo saiaren teoria guztia duzue, aurreko bidetzotan lehenengo adierazle azaldu nuen, kasu honetan bigarren adierazle azalduko dut. Helburua argia, ikerketaren laginaren tamaina unekotan kalkulatzea. Laginaren kantitateak kalkulatzen egongo gara. Oazen. Laginaren tamaina unekotan kalkulatzerako unean, bi aukera aukiko ditugu. Bata da, laginaren elementu kopurua kalkulatzea, eta horretarako biztanleriaren kantitatea eta unekoa egiko dugu, eta hortik laginaren elementu kopurua kalkulatuko dugu. Bigarren aukera izango da, satia kalkulatzea, laginaren sati hori kalkulatzea. Eta horretarako biztanleriaren kantitatea, eta baita laginaren kantitatea egiko dugu. Eta gero hortik aterako dugu portzentaia. Oso garrantzitsua hemen egingo duguna ulertzeko, lehenengo unitateko bi adierazle hauek ondo menperatzea. Lehenengo saieko laugarrena, adierazpen baliokideak, honek balio izango du, ulertzeko euniko 14 jartzea, 0,14 jartzea baliokidea dela, euniko 20 jartzea, 0,2 jartzea, 20 satiehun jartzea baliokidea dela. Eta horren azalpena hemen duzue. Bigarren osakeko bigarren adierazlean, azaltzen dena da, satiki eta unikoen satiak. Hau da, zergaitik egiten dugun hemen, biderketa. Eta hemen zergaitik, satiketa. Oazen azaltzen, lehenengoan. Lehenengoan egiko dugu biztanleria, kasu honetan 4.000 elementuko biztanleria izango da. Eta, ikerketa horrentzat, euniko 20ko lagina aukeratzen da. Zenbat elementukoa izango da lagina? Bueno, kalkulatzen dugu. Badakigu, egin behar duguna da izango dela, biztanleria honen kantitate edo satia neurtu, eta hori biderketaren bitartez egiten da, goratu hori, hemen azalduta dagoela. Horren ondorioz, egingo duguna da 4.000 bider 0,2. 0,2 zergatik? 0,2 hogei satieun edo uneko 20 jartzea, baliokidea dalako. Horren ondorioz, 4.000 bider 0,2 sortziren elementu. Sortziren elementukoa izango da gure lagina. Biderkatzea baino ez da. Biztanleria, bider, eunekoa. Bigarren aukeran, apurtzuet zailagoa da, eta hemen eunekoa eratu behar dugu. Eunekoa eratzeko, satiki bat sortu behar dugu. Eta satiki horretan, badakikunez lagina dela biztanleriaren satitxo bat, satiki hori eratzen dugu. Lagina, sati, biztanleria. Eta gero hori satituz eta eunekin biderkatuz, eunekoa lortzen dugu. Goratu beti, lagina dela biztanleriaren satitxo bat, eta hortik satiki bat eratu daitekela. Kasu honetan, 70 danez lagina eta 5 danez biztanleria, 70 bostonen. Eta hortik, eunekora pasatzeko, badakizue biderra unin behar dela. Eta hortik, euneko 14ko lagina izango da. Eskerrik asko.